Gu 2016-tik gatoz, Donostia 2016-tik. Ekimena dago 2016 irakurketak proiektuaren barnean, deitzen dara ezinezko elkarrizketak edo zinezko elkarrizketak. Eta 2016 irakurketa da literaturaren inguruko proiektu bat. Hainbat arlo diferente ditu, bat da hau, beste bat da Donostiako mapa literarioa egitea, eta beste bat maiatza hasieran egintzan nazioarteko liburu saltzaileen topaketa. Egintzara Koldo Mitxelena, Literaktu proiektuaren barruan, Donostian. Eta, etorri zian hainbat nazioarteko liburu saltzaile desberdin bat. Tangerreko emakume bat, Ulise liburu dendako Pariseko Javia, Tipos Infames Madrideko liburu dendako bi Javiak, Lerde Bagar Lisboako beste liburu den daula berezi bateko Javia, eta oso ondo suertatu zen, oso ondo batea zen. Eta hau da ja, laugarren ezinezko elkarrizketa okerrezpanago, eta da bakarra Donostiatik kanpo egiten dana, eta ikusitazen bat jende etorri izaten, guretzako exito totala. Eta besterik gabe, eskerrik asko tortzagatik berriz ere, eta bera utziko dituen hitzeiteko txanda. Eskerrik asko. Jasone Osoro Igartua, kazetari eta idazlea, Uxue Alberdi Estibaritz, kazetari, bertsolari eta idazlea, eta Danele Sarri Ugarte Motxales, itzultzaile eta idazlea. 60 idazle, 60 emakumezko, 60 euskaldun, 60 elgoibartar, ez da gutxi aman komunian daukasuna, baina zure ustez, Uxue, zer da gehien batzen zaituena? Arratsaldean. Aipatu dituzu, lehenko esango den niri elgoibartarrez hitz egiten hastu zaidala, orduan. Gaizki gerrituko naiz eta erdi batuan hitz egingo dut. Eta aipatu dituzu identidadian zutabeak edo izan daitezkenak, ez, eta niri burura etortzen zait askotan erabiltzen den edo netzat tramposoki erabiltzen den, ez, zer nahiago dezu mediku ona ala mediku euskalduna, ez, eta badirudi ezaugarri batek besteari kendu iten diola. Eta orduan nik enuke esango zerk batzen nagoan gehiago edo zerk gutxiago elgoibartarra naiz. Bertan hasi nintzen eta horrek marka bat lagatzen dio edo zeini. Euskalduna naiz eta euskaltzalea. Emakumea, edo nahiago dut esan feminista naiz, esan dut emakume kontzientzia bizi detelako ezaugarri, ez dakit nola esan. Eman datorren ezaugarri bat baino, ez dakit. Subordinazio baten kontziente naizela uste dut, eta hori eraldatzeko gogotik, eta literatura nire identitatearen nire identitatearen parte sentitzen dut ez, batez ere irakurle bezala, zale bezala, eta idazteko behar hori eta gogo hori ere txiki-txikitatik daukat. Orduan, nik Laurak edo aipatu ditugun hori danak nire sentitze ditut, eta gero Danele eta Jasonerekin gauza bada ez kanpotik jendeak bakoitzaren arabera, igual gauza batek gehiago batuko gaitu besteak baino, baina ni personalki Jasonekin aspalditik Urruzuno literatur taldetik literaturak elkartu gintun, eta niretzako importantea izan zen, garaiura ez, indikan unbe nintzala, eukitzea inguruan afizio bera konpartitzezun jendia, eta Danelekin ere inun topo idazketa taliar baten, eta gero feminismoaren aritik ere topo indugu behin baino gehiagotan, eta, batzen gaituzten gauzak asko dira, eta nik uste, espero dut, batuko gaituztena, gauza, zirkustantzia gehiagok, hemendik aurrera. Emakumezko elgoibartar eta euskaldun, uste jaiotzetik zeatela, baina idazle noiztik. Jasone, zu txikitzaikiteatik zenekien idazle izan nahi zenuela, edo? Arratsaldeon. Oso raro itzen da, Egon gara komentatzen, elgoibarren, raro da igual gu hirurak hemen elkartzea, gu Laurak, eta guretzat elgoibartarren aurrean berbaitzea da oso raro eta puro pixkat ematen du. Hombre, nik ez dut usten txikitan esaten abanik haunditan idazle izan nahi dut. Beste, seguruenik txikitan inok ez digulako sartzen idazlean figura profesional hori, ezta? Beti ganak izan nahi dugu lanbide bati
edo soldata bati, edo formazio akademiko bati lotutako zerbait, ezta? Eta zentzu hortan, ez dakit nera hemen dago, berak esan dezake, baina nik ez dut usten ez dut nabanik, haunditan idazle izan nahi nabanik. Baina txikitatik idazten dut. Eta ni akordatzen ez, ez dakit, igual 8-9 urte ingurukin eta hemen eskualde mailan antolatzen ziren eskolarteko idazle jaketak. Zuen gara esan igual, ez duk oso gaztea zeraten egin konparata. Andres eramen dikan uste dabil, igual bera akordauko da. Eta ibiltzen ginean, ba igual debara, ibarra joaten ginean, ematen ziguten denbora hor idazteko ipuin bat. Eta nila hor parte hartzen hau. Eta gustatzen zitzaidan. Orduan, txikitatik eukidot hor idazteko, ba, ez dakit zaletasun hori, edo behar hori, edo dana galako hori. Eta zu Danele, noiz eta nola hasi zinen idazten? Gogoratzen duzu zure hasierako idazlanak eta irakurketak? Ez, nik uste dut berak esan duana lanbide bezala ez dela ikusten eta hori nire kasuan ere horrela zala ez, atzalde honik ez da zen. Eta ez, da horrein esan dezuna idazle jaketena eta hori eskolartekoa zegoana gure gara esanan bertzoetakoa. Eta nik bertzo beretan juritzan da gero keratu da nire bizitzan algo ahaztuta eta jendeak uste duz jatazela bertzoa gustatzen, baina. Ez, nik uste dut lanbide bezala sekula ez, beti askoz jaio irakurri eta horrela. Eta gero beste tailer hortan egon nintzen usuekin. Eta aurkeztu nintzanean egartza bekara, nik uste dut hor planteatu nuala hori nezakela luzeago eta hola. Ze bestela itxezen nun lehiakeretan nena arira. Beti akuilu batekin, ez sola gaur gabian edo gaur guardian idatziko dut barrenak usteko dola. Bai zegoan hor, baina ez bat ere disiplinatua, eta hori gerora disiplinatua gehiago. Eta idazle askon kasuan, eta uste zuen hiruron kasuen ere hala dela, irakurketa eta idazketa lotuta egoten dira, ez? Irakursalia izaten da zieran, eta gero idazten hasten da. Eta badakigu usuen kasuan ere hala izan dela, baina zuri nundi datorkizu irakursaletasuna, ze aitza, euskera eta literatura irakasle izan da, eta ama izebak liburu denda bat gabe izan da, pentsauleike liburu artean hasi zinela, ez? Horrek lagundu zuen, edo? Bai, nik uste hori evidentzia bat dela, esan gure etxia liburuz bete egon da txiki-txikitatik, umetatik gauero aitak ipuina kontatzen zizkigun eta bertsoak abeste zizkigun. Liburu denda bat, ni ama ikusi nahi nunean liburu denda batera etortzen nintzen, orduan beti liburuz inguratuta nagoan, eta gero oso zaila da diagnostikatzen gaitzan noiz hasten dut, baina nik oso txikitatik eta oso naturalki sentitu dut paper artean oso eroso sentitu izan naiz beti eta hitz artean eta nik bai idatzi izan dut beti, bai barrenak usteko, bai ez dakit txikitatik idazten ikasi nunetik, edo igual ez 6 urtekin, baina ni badukat oroitzapena eta kuadernoa badauzkagu gordeta etxean, 10 urtekin idazten ditun bertsoak edo eta hortik aurrera nik beti idatzi izan dut. Orduan ezin da ukatu bai liburu denda bat, etxean eukitzeak eta gero aitaren irakurzaletasunak, literaturzaletasuna eta euskaltzaletasunak horrek eragin nabarmena eukidula eta hori izan da nire sehaska, orduan hortik nator. Eta noiz hasten zean idazten, noiz pentsatzen duzun idazle zehala, eta noiz kontsideratzen zaituzten bestiek idazle, gehienetan ez da bat etortzen, ez da? Baina horrekin batera niri etortzen zaiten galdera oinarrizkoa da, zer da idazle izatea, ez? Eta Daneleri galdetuko dio, zuretzat zela idazle izatea? Jo, nik betzen honain jasoan galdetuko zen. Nik uste dut konstant, iruditzen zait zaila, eta gaina ez zait bereziki ulertzen dut galdera, baina ez da gehiegi kezkatu naizen gauza bat, eitxiakin eta hola nahi sonuan lotzia eta zer ditzen duzun, eta ni zentzurotan begiratzen baldin badiot nire azkenengo 2 urteetako edo 2 edo 3 urteetako jardunari eta jardun profesionala zentzurotan askoz gehiago idatzi dut ez fikziozko idazle bezala, baizik eta idazle kazetaritza lanak eta iritzi eta hori guztia, orduan
ez dakizetan idazle izatea. Nik uste dut hori Amelino Tomek orain atera du ez, urtero ateratzen du, eta hori altzatzen da goizeko lauretan, eta goizeko sortzerak arte idazten egoten da, eta urtero idaztetxu 4 liburu, eta bat publikatzen du, eta besteak gordo ditzen ditu autobiografiko egia diolako, ez dakiz zer. Hori izan daiteke idazle izatea, baina hori oso estremoa eta hori frantses ezin daiteke eta euskeraz ez. Eta Uxuek eta Jasonek horren inguruko teoriarik edo... Nik uste horrekin gauza kuriosoa pasatzen dela, ez? Gisa da, igual azen zeranian argitaratzen esangot, ez? Badakagula tendentzia bat, idazleok ez sentitzeko idazle. Orduan, hobentzat, kanpoetik ipintzen dizu, ez da, idazle berri bat atera da, edo idazle gazte bat, ero emakumezko idazle bat, beti etiketak, ez da, batez ere emakumea eta gaztea balin bazera, eta, gero igual horren inguruan badukazu zoze galetzeko. Baina kuriosoa da, ze, ez dakit, irakasle batek ez dauka dudarik, ez du sekula zalantzan jartzen bere irakasle badanik. Pelukera batek, ez da ere, iturgin batek, edo zen lanbidetan, ez da? Eta idazleen kasuan, ez dakizagatik gertatzen da, igual insegure kontua da, guk sorkuntzak enitzen dugu lan, eta orduan horrek, igual da modu bat babesteko ere, ez da? Ez nire naiz idazle momentuz, ez da? Nire naiz, probatzen, nahi naiz, Gaur ez dakizun ez da zenbat, nire kasuan mintzat ez dakizu gero publikatuko desun, eta ez porrot bezala, baizik eta jo, jakizu da, sonomen lana bat denbora atera bioz horretarako. Ez da, irakaslea baldin bazera kontratua daukazu irakasle izaten, eta jute zera klaseak ematen. Claro, baina hola lotzen duzuzuko automatiko idazle izatea igual, edo argitaratzeakin, edo profesionaltasun batekin, eta nik ez duzen horrekin lotuta gombidan. Zu izan zaitezki idazlea, eta idatzi dezakezu, baina ez argitaratu, eta zuretzat gorde, eta horrek baina orduan asko zabalagoa da. Claro, idazle lotzen bali badugu lanbide bati edo idaztearekin, bizitzearekin, normala da, lehenengo liburu argitaratzen duzunean ez sentitzi idazle. Lehenengo liburua da, lehenengo liburua, ez dakizu ez nolatako da, gainera ez dakazu pretensiorik ez da ere hortik bizitzeko. Ez dut zen inok erabakitzen da banik idazle izatea eberazteko. Eta euskeraz idatzita, eta gutxio. Mundu hontatik bizitzea oso zaila da. Baina kuriosua da, ze asko kostatzen jaku onartzea esatia, bai, idazlea naiz. Asko kostatzen da. Nik uste dela, dano gauza diferente bat ulertzen dugula norbait idazlea da, esaten dugunean, ez? Eta orduan, karo, igual identifikatzen gera maila baten, baina beste baten ez. Eta orduan sentitzen dugu beharra, definitzeko, zertaz ari zera, ez? Neri adibidez hori bertsolari bezala askotan pasa zait, ez? Esatean, eta zuzea bertsolaria, eta nik, ez dakit, akordatzen ez, hasi berritan ez baina amari torri zitzaiola zentzela, zura laba bertsolaria da, nera laba, esaten zula, ez? Eta, noiz hasten da, neri egia zen ez zait, hainbeste inporta, kanpora begira, iruditzen zait, eta igual hau bertsoak erakutsi dit, niretzat bertsolaria naiz izatea izan da, nire lanaren gaineko ardura hartzeko modu bat. Ze ez baldin banintzen juten saio batera sinistuta bertsolaria nintzala, ardura besteengan lagatzen hon. Hau da, nik ingo eta aldetena, eta bestek eraman dezatela saioaren ardura. Eta orduan, niretzat bertsolaria naiz eta idazlea naiz esatea ez da zerbait arrotzeko zerbait, baizik nolabait nire buruari esaten diodan zerbait ardura hartzeko eta egiten deten jardun hortan hobetzen jarraitzeko konpromiso bat daukadana nire buruakin. Besteek pentsatzen duten edo ez, idazlea naizen edo bertsolaria naizen, ez zaite inbeste inporta. Nik idazle askori entzun diot esaten idaztea beharrezkoa dutela bizitzeko, ez? Eta hortik etorri daiteke idazlea izatean definizio bat, ez? Zuek idaztea behar bat bezala bizi dezue, ala beharra edo lana bezala, ez? Idazle profesionalak ere baseate. Nik uste nire kasuan bentsat, dana dazkagu, hemen gauden guztia dazkagu gure barruan fantasiak, desioak, galderak, beldurrak, gauza asko, emozio asko, ez da? Hortxe, hor barruan, borborka. Eta bakoitza dauka modu bat hori dana kanpora ateratzeko, eta hori dana ulertzeko eta bere burua pixka gehiago onartzeko. Eta nire kasuan ni oso gaztetan konturatu nintzen, hori guztia papel baten jartziak laguntzen ziala hobeto ulertzen eta hobeto onartzen nire burua eta nire realitatea. Eta zentzu hortan bai behar dut, ze bestela nire mamua, nire galdera, nire kezka horrek bia zizare batzu moduan eta zulatu itzen dute barrutik. Eta idaztea da modu bat, zizare horiekin zerbait sortzeko, ez? Arra tximeleta bihurtu aldan bezala, ezote zango liburuak beti ederrak dianek, baina badia modu bat, nentzak bada, modu bat, nire barruan dauden zera asko kanpora ateratzeko, eta zentzu hortan bai da beharra.
eta bizi naiz idaztetik, orduan bada behar profesional bat baita ere, ezta. Eta hori bai lotzen dut usuek esan da ganakin. Egisa da igual zu, hazen zeranian sinisten, idazlea zerala, hazen zera disiplina bat ipintzen, ezta, zure buruari, eta ardura bat hartzen eta saiatzen, pues, itxan duzun liburu bakoitz izatea, zuk momentu hortan indezakezun onena. Eta horrek bertigo pixka ematen du, baina ematen dizu baita ere beste konfiantza behar bada ez. Eta beste horren inguruan. Lana, Idaztia behar bezala bizi dezu, edo Bizurito lan dut eta espaldi zeteran. Bizurito beste jendekin, Edo nahi bozu beste galdera. Nik uste, azteko dela, hau ere dela nola ulertzen dugun, hau da, gu gara pertsona normalak, orduan bizitzeko behar duguna da, behar izan oinarrizkoenan. Esan nahi eta sartu, jan, eta beste gauza batzuk. Baina, idaztea, nik uste, nortasun ez nik behar detenena dela espresatzea. Eta oso berritxua naiz, gehiegi, nire iritziak ematen ditut, gehiegi, isiltzea kostatzen zait, gehiegi. Eta orduan nik uste idaztea badala, izaera horren barruan ere, espresabide bat, eta gainera, nahazten dana ez da bakarrik niretzako ez da terapia ariketa bat, nik gaur egun idazten detenean, batez ere baldin badakit publikatu ingo dela, ez irakurle jakin bat, baina badaukat buruan gero hori irakurria izango dela, orduan niretzako idaztea momentu honetan ez da niretzat bakarrik iteten zerbait, nik zentzu bat bilatu behar diot personala, baina gero badakit beste norbait dagoela horre beste aldian, ez? Orduan nik lan bezala bizidet, funtzio ez hainbeste nire diru iturrien parte bat da, beste bat da bertsolaritza, beste enkarguzko lan batzuk, baina, saiatzen naiz alik eta onena, niretik alik eta onena ematen, horrek ziurtatzen dialako ongizat eta lasaitasun personal bat, eta baita ere lan bat dan aldetik onena eman nahi detelako. Bai, ni pizka jasuna komentatu duanakin bat nator. Osan, nire buruakin baketzeko balio dit, eta gero asko disfrutatzen dut ere bai. Bai, eta erraro da esplikatzen, ze da hor ez da lana, bai da, orduak niretzako errespetatzen dira hortan, bakarrik niretzako dagoela nire bizi baldintzen kontra, inbiaso sekulako alegin bat ateratzeko denbora hori txeko. Eta, bai, orduan oso komplikatua, eta horregatik niretzako bai alde profesionalana bai da ez da tontakeri bat, ze denbora librean itxen dezu. Eta hori, eta denbora librea gutxi baldin badukazu eta esango dizuet hori gainera baina. Baina bai, orduan baketzen dit, eta orain ez dit baketzen, naholako pentsatzen egon beharko nintzatekela idazten, edo ondo torreko litzatekela idaztia, eta ez dut denborarik hartu. Nik hor, barkatu, badago anekdota, pasarte bat nahi asko gustatzen zaidana, Julio Cortázarren El Perseguidor ipuinean, ipuia da saxofonista bati buruzkoa, eta asko gustatzen zait ipui hori. Eta saxofonista hau da talento izugarria dauka, baina era berean bizitza erabat kaotikoa. Eta batean beti edo berandu iristen da kontzertutara, edo saxoa galtze zaio, edo mozkortuta dago, eta barrez. Eta, kontatzen dena da, biografo bat ari zaio elkarrizketa bat egiten, eta momentu baten ari zaio saxofonista hau kontatzen, esaten du, baitu, nik juten naiz egunero metro geltoki hontatik ontara. Eta esate jo, eta hor ikuste ditut zelai batzuk, eta hor egoten nintzen ni umetan, eta egoten nintzen egoratzen den nola, hau inventatu ingo den, egoratzen nien, nola amakin egoten nintzen, eta han saltzen gendun, eta gero nola jolasten nintzen lagunekin, eta goratzen naiz behin, maite mindutan nengola, eta han jun nintzala, eta eskutatu ginala zuaitz baten atzean, eta kontatzen dio luze, ez? Eta esaten dio, zenbat denbora dara matizketan biografoari, eta esaten dio biografoa, ez dakit, 25 minutu, esaten dio. Traiektu horrek 2 minutu eta erdi irauten du. Orduan, esplikatuko diazu nola sartzen dian 25 minutu 2 minutu eta erdian. Eta niretzako pixkat idaztea hori da. Osa, sartzen zehala momentu baten hor, eta ni askotan miratzet erlojoa da ezin da izan. Bai. Eta da, gaur egunean ere oraindikan, 3 hilabete erdiko seme badaukat, eta goizeko 6 erditan titia eman, eta lo hartzen baldin badu idaztera juten naiz. Goizeko 9 arte loaldi bat eukitzeko, edo siestetan idazten jartzen naiz. Orduan, esan nahi nuna zen, behar izanana pixka bat relatibizatzea, askotan jartzen geralako baita ere oso, idazle eta behar deguna dira gauza oinarrizkoak, baina egia da,
zerbait badaukala engantzatzen duna, egoerarik, denbora gutxien daukazunean, gutxien ez faltan botatzen dezula, eta zula, indarko nuke, edo jarri nahi dut, eta bilatzen degula hori. Eta zuk aipatu duzu ogibidea, zuek kazetaritza ikasi zenuten, Uxuek eta Jasunek, eta zuk itzulpen gintza, hauek daukate idaztiakin zer ikusizia. Idazle izan nahi zenutelako aukeratu zen itxusten idaztiakin zer ikusia daukaten karrerak, horren gaitxik baldintzatu zenuten zuen etorkizun profesionala, edo ez daka zer ikusirik, paralelo handikoa zen bi gauza dira? Nire kasuan bai, baina okerreko aukera inaban. Eta hori? Nire gara izan ezagoan hain beste informazio, bezala. Eta nire izarra ere, konparatzen gara gazteekin, eta nire guztat asko zargizu da, kabela, ze karrera dauden, ze tarako, ze... Ni nahi nahi zehose, idaztiakin lotuta zagoan zehose, eta idaztiakin ze bakazetaritza, hori got. Eta gero hazin izan nian, kazari moduan lanian konturatu nintzen nik ez naukala kazetari zela. Osea, ni gobernan hazin nintzen lanian, dakizun bezala, barrenen, eta asko zordiot, barreni, asko ikasi naban, herri aztekari badalako la bomba, osea, porque inbia duzu danetik, eta gainera zure herrixan horre supuestatzen da guztiakin. Baina konturatu nintzen, kazetaritza azken batean da errealitatea kontatzea. Eta niri gustatzen jatana da idaztea, baina sortuz. Orduan, nik aukeratu diako banu, kazetari edo idazle, ni gehiago naiz idazle, gehiago disfrutatzen dut idazle izaten. Horrek ez dukentzen, kazetari moduan lan indaban denboran eta oinere tarteke txitut gauza batzuk, horrek asko elikatzen du baitere literatura. Eta kazetari ez baterako asko gustatzen jatana da elkarrizketak itxia. Asko gustatzen jatanako jendia ezagutzia, zuk ez nazu bezala berba itxia, solasaldi hoie, hor pila bat ikasten dut, asko ateratzen dut, irutza jata hori dela marabila bat. Eta horrek bai elikatu du nire literatura. Baina ez bakarren nik indako elkarrizkete, nik irakurritako elkarrizkete baita ere, entzundako elkarrizketek, edozein pertsonakin euki aldoten solasaldi batek, kazetaritzen da realitate hori gustatzen jata, eta erabiltzen dut. Eta horrek bai elikatu du, baina bestela, ni gaur egun berriz jaioko banintz, enuke kazetaritzek hasiko. Hori usten dut. En galetia, zuzik hasiko zen. Igual psikologia, delako zen. Nik kazetaritza aukeratu nuen baita ere horregatik, pentsatzen nolako idazteko aukera emango ziala, eta etzan nola izan, baina nik daukat susmoa asmatu nula, gauza bategatik, karrera lagatzen zialako nahi aina denbora libre, nahi nure egiteko. Eta orduan, kazetaritza ikasten nun bitartean ikasi nun bertxotan, adibidez Bilbon initun gidaigintza ikastaroak, idatzen nun lehenko liburua, bidaiatu nun, ostegunero parrandan irten nintzen, eta niretzako oso pertsona bezala oso importantia izan zen garai hori, eta uste broma bat ematen du, baina karrera guztiek ez dute aukera hori ematen. Aprobatu nahi baldin badituzu eta horrego nahi badezu, eta kazetaritzak ematen du bizitzeko aukera. Eta gero hortaz aparte, niri ere, nahi gustatzen zait arnaz luze xamarreko kazetaritza. Ni egunkari batean uste ditu ingo nitzakela. Egunerokoa kontatzen eta prentxaurrekin, eta etengabe prentxaurrekotara juten, irakurle bezala ere gertatzen zait, nik berria baino gusturago irakurtzen dut argia, adibidez, ez? Edo berria hartzen dutenean, izan behar da ez dakit nola esan, pixka bat hartu behar dut lasaitasunakin, eta nahi gabe irakurtzen ditut iritziak, irakurtzen ditudanak dira, parte horiek pixka bat dianak ez, autoreak denbora bat eukituna pentsatzeko, eta gehiago interesatzen zait, gertatu dana baino, gertatu danan inguruko begirada bat eskaintzen duen kazetaritza hori, baina egia da, aurkeztu nazu kazetari moduan, eta ni gaur egunen naiz kazetari sentitzen. Kazetaritza ikasi nun, kazetari lanak ditut, baina ja badia 5 urte kenduta anekdotikoki ez dutela kazetari lanik iten. Orduan, ni gehiago sentitzen naiz idazle eta bertsolari, kazetari baino. Aurretik genizun galdetu zindan aurkeztia. Jasunek bai esan zian idazle, kazetari eta idazle. Beti hola aurkezten hau tele guztan kazetari eta idazle. Eta lanela aurkeztu dut, itzultzaile. Bai, itzultzaile sentitzen naiz, bai. Nik ez nuen itzulpen gintza aukeratu idazteagatik. Aukeratu nuan inglesak ondo moldatzen nintzalako, eta uste ditzizkalako kanpoko hizkuntzak, eta orain ez dirutzen hain edo, baina kanpora juteko aukera ematen zuelako asko, junitzen 2. mailan eta 4. mailan, Euskal Herriko kanpora, eta ni oso asko gustatzen zait. Testuak niretzat, gainera izan da oso ez nuan horrelakatikin, baina oso eskola ona ikasteko, euskera ikasteko.
egurra asko matei zutelako, zuzentzaile, bai, nik gainera hori, gazten ikasen eman, eta Euskal Filoko jendeak geunden, eta batzuetan bain neukan impresioa, Euskal Filologiako ikasken baten ikasten dituzten gauza asko euskerari buruz, baina gero praktikan testugintza hutsa zer dan, guk asko praktikatzen genula. Eta ez da gero galdera zein izan, gustora sentitzen genan gure zerakin. Zer da eta aukeratu zen? Zer da eta? Baldintzatu zuen zure idazle izateko nahiak, zure karren aukeraketa, edo gero etorri zitzaizun idazle izateko nahiak. Ez, nik uste gero itzulpen gintzan egizea jende asko sartzen ginala, literatur salia ginalako, eta gero gehien itzultzen desuna aktak eta hola diala bereien literatura mota bat dira. Baina bai, eta gero nerekin graduatu zian asko eta asko beste gauza batzutan nahi dira. Osa, asko idea irakasle, ingleseko irakasle, alemaneko irakasle eta hola, eta ez gabiltzen beste, baina bai, etzuan baldintza. Bueno, gero egisa lagundu duala, ze montauen elearazi nire garazi arrulaketenik, eta egisa da horrek ekarri zuala igual. Baina literaturarekiko grin hori nik orduan ondiokan irakurle bezala edo eta sale bezala sentitzen eman. Bai. Nizalantzan egon nintzen, itzulpen gintza eta kazetaritzan artean. Eta gaur egun egia esan itzulpen lan gehiago ditut kazetaritzan Bai, artean. eta nik orain kazetaritza lanak itxen ditutero, bai. Vale, idazletza hitz egin dugu, eta hoin Elgoibar eta literaturaz hitz egingo dugu. Neri azken alditzean, behin baino gehixotan galdetu diate jazerakan gure herrixeak bertatik hainbeste idazle irtetzeko. Bai inguru honen arira, Xabier Mendiguren editoriak hauxe txiokatu zuen. Ez da izango beste herririk azken aldian Elgoibarrek adina idazle eman duenik. Eta norbaitxek, erantzun zion, nik ordea Zarautz eta Azpeitia zirela uste nuen. Orduan, ni ibili naiz pixkat interneten ikertzen. Ez da entzuten, barkatu. Vale, ez da errepikauko baina, ez da? Interneten ikertzen eta Zarautzek eta Azpeitiak badute webgune bana bertako idazlien ingurukoek, da hor azaltzen da... Txino, apunta. Apunta, bai. Elgoibarrek ez du. Bakoitzan inguru, biografia, idatzitako gauzak eta abar. Eta orduan, hortik ateratako datu dia Zarautzek, 28 idazle eman dituala, historian zehar. Hoietatik 3 emakumezkoak, Azpeitiak 18 emakumezko bakarra, hoien artean, Zarautzek 23.000 inguru iztalde dazka, Azpeitiak 15.000, zehose gutxio, Elgoibarrek 11.000-12.000, eta ez da inolako webgunerik azaltze izuna zeintzu dian idazle elgoibartarrak, orduan bilatzailean idazle elgoibartarrak edo elgoibarko idazleak jarritxa, euskerazko Wikipediara eramaten zaitxu eta horra azaltzen denan arabera 6 idazle eman ditu Elgoibarrek. Uxue Alberdi, Iban Barrenetxea, Asier Etxeberria, Gotzon Garate, Jasone Osoro eta Pedro Miguel Urruzuno. Ni esan dizuet. Orduan, ez dago eguneratuta, baina datuak eguneratuz gero, igual bederatzi lirateke. Ez que hor falta dira... Falta dira. Falta dira bost gehiago etortze zaizkite... Segi bost 11, ez? Eta gero ikusi beharko litzake beste herritako, lehen esan duguna, idazle nor konsideratzen da. Zer idatzi duna. Eta ni gainera txio hori irakurri nuan, eta akizenek erantzun zuen, eta zen, eskerrak ez gauden lehian, eta ez da, batzuetan olako gauzekin jartzen dira. Bueno, kontua da, olako mito bat sortzen ari dela, edo ez dakit mitua edo realidadia da, baina zenbaki horiei kasu inda, ezin da esan Elgoibarrek beste herri batzuk, baino idazle gehixo eman dituanik. Bai ordia, azken garaian, idazle desiente eman dituala, eta nire ustez, gauzarik aipagarriena da, zuek zeate, 15 urteko epe baten, 3 emakumezko idazle eman ditu Elgoibarrek, ez? Eta gainea, ez edozein, ez? Nik inditut, kontuak atera ditut hemen nola askar, eta 3 artean batzen dituzue 104 urte, besterik ez dituzue batzen, hau garrantzitsua da, ez? 60 urteko 3 idazle izango bazinate, 180 urte batzen dira. 104 urte besterik ez, baina 52 liburu, eta 20tik gora sari batzen dituzue, eta ondiokan auskalo zenbat akazuen idazteko. Orduan, galdera. Bueno, gero... Bai, asko jasonen adia, denpora gehixo darama, baina... Zarroa nahi, zuen 20 urte gehiago. Bueno, uste dezue, kasualitate hutsa dela
zuek elgoibartar eta idazle izatia, ala herrixean eman dia baldintzak hori albidetu dutenak, edo nola ikuste zu elgoibar eta polemika hori? Nahi bezu nik erantzun. Igual burrutio naholako elgoibartik esan, gaurren ditut kontuak eta 14 urte dira nahiz elgoibarren bizi. Eta nik uste bizitza honetan oso gauza gutxi dira kasualitatea, kasualitate hutsa. Eta batez ere elgoibartik jun eta gero konturatu naiz ni hemen bazeudela baldintza batzuk beste herri batzutan ez daudenak. Eta aipatuko ditut nik nire garaian tokatu zitzaizkidana, ez? Baina, esan edo, hor zeuden bai bertso eta bai idazlan lehiaketak, horren arira ateratzen zen Laiotz aldizkaria, momentu batean ukigen duen Urruzuno literatur taldea, Elgoibarko izarrak indun lana, gero nik, etxetik jaso edo, baina nik uste, gure aitarekin batera, bazegoela beste talde bat baita ere ez, hor, institutuan eta hainbat lana handia induna, eta horiek era aurreko batzuen gandik jaso zutela, eta nik adibidez oso umean nintzanetik literatura hitz egiteko referente batzuk Euskal Herrian, eta banekin zeintzuk zian, mintzatez, batzuk zaletasun hori zeukatenak. Eta hori ez da herri guztietan gertatzen. Adibidez, momentu enten Getarian bizi naiz, eta han ez da halakorik gertatzen, eta are gehiago, adibidez, Amaia Lasa daukaguan, eta jendeak ez daki idazlea danik. Eta jendeak ez daki ze idatzi duen, eta ze garrantzi daukan bere obrak, eta lan hori ez da egin, ez? Eta nik uste, zuzenean edo zeharka, gauza hauek, jasotzeik hau zuhumea zenean naturalki jasotzen dezut, iruditzen zaizu aldizkari hori horregotea, normala dela, eta ala izan behar dula. Baina horratzean lan badago, eta dago garrantzi bat eman zaio esparru horri, eta lan bat inda esparru hortan, eta hori jaso dugu, eta horren zordun gera, eta, hortxera biltu ez horrak itatzen. Zure ikuspegia adibidez? Nik uste urte batzuk gehiago behar ditxu dela atzera begiratzeko. Nik adibidez nahi izaten nion lehenkoan, ere lehenengo referentetakoak, umetakoak, unai izan nire referente bat, zen niretzat Laiotzen idazten, nire lehenengo liluraten nindun ipuietako bat, akordatzen izun nahi ipui bat zala, 15 urtekin idatzi zuna, eta zan, institutotik, ikastolatik garai hartan ezagutzen nun pertsona bat, eta esaten nun, ostras, ze idazten duen, eta nire lehenengo referentetako gertuko bat, bertxotan, zuetz burtxana zan. Urtero irabaztezulako etxegina bertso bat perleiak eta nik fijatzen nintzen da, nola egiten du, eta horrez, eta gauza horien ikuste garrantzia daukatela, eta gero adibidez, Jasone hasi zanean publikatzen, eta hor harreman bat eukitzea, eta akordatzen, nik uste 18 urten euskal adibidez Greta atera zanean, eta Jasonek zian liburua, eta esan nahi, hori ez da, harreman horrek eragina dauka, edo gubio gero elkartu izan idazketa tailer batean, eta harreman horiek iruditzen zait ez diala kasualitatea. Nik ez dakar daina argi, hor igual adin diferentzia markatzen du, ez da, Laiotz agartu zanean ni orduan barren nagoen lanian, pixkat, zue baino urte batzuk gehiago dazkat. Orduan, igual nire referentiak izatekotan, pixkatola idazle aldetik eta izan aldia, Gotzongarrate bat, Azker Etxeberria bat, eta, pixkat horiek ez da. Nik bai jaso izan dut igual lehen esan duzuna, instituto mailan, bai uki ditut irakasle batzuk, Andres, Angel, Kristina Falagan, euskera eta literatura ematen zigutenak, eta jakin zutenak transmititzen, bali baduzu literaturarekiko zaletasun ero maitasun hori. Baina, dakite transmititzen hori jasotzeko prest dagoan horri baita ere. Orduan, ez dakit horre guztia, zuk ez duzun horre guztiak, igual zure kasuan bai eragin zaban. Horregatik esan dut garaian kokatuta. Nire adibidez baita ere, 16 urtekin, barrenen astero zutabe bat idazteko aukera eman ziaten. Esan dut hori, gauza horiek badiru ditela ez dakit normalak diala, baina zuk idazteko gogoa daukasunean, ukitzea horre plaza bat, eta gauza horiek ez dakit hori dan benetan motiboa hainbeste idazle sortzean, hori nuke esango, baina bai nik pertsona eta idazle bezala, sentitzen dutela eskerron bat, nire jardun honi iruditzait balio bat ematen zaiola herri hontan, eta beste herri batzutan ez dala gertatzen iruditzen. Bai, egisa elgoibar naiz eta beti kanpotik ikusita elgoibar da herri industrial bat, ez da beti lotzen da makina herramienta mundura, eta
ze ondo, oin, batzuk bentzat, lotzen dutela baita ere, idazle kopuru altu bat, daukan herri bat bezala, ezta. Hori hona da, bueno, eta musikariak ere baduzkagu, anakagu Iban bera ere bai, baina bai, eta toka Iban. Ez da bakarrik idazleak, badaude nik uste dute kulturre arloan, Elgoibar bada herri bat, bueno, badaukan ahor zezana, ezta. Igual ni bai esango nuke gauza bat, igual esain beste Elgoibarrekin, baina goinan komentatzen, goienan, deba goienan adibidez, dala MU dao euskalgintza mugimendua oso fuertea, bueno, gauza pilo bat, oso gaztetxe fuerteak eta bar, eta oso jende gutxik idazten du gero publikatzeko, eta hola, eta goinan komentatzen, lagun batzukin ikasi dutenak Mondragon Unibertsitatean, eta zen duten oso aktiboa, eta gainera igual tokia handiagotatik etorrita oso herri aktiboak, ez da, baiara industrialen ere bai zea hori da, herriak diala, baina badiala oso herri aktiboak maila askotan, eta orduan zeo egongo dela, berdin uste dut, goienan ere bai ez publikatzeko zeo hor egongo dela. Eta egiko bala zer ikusirik dauden beste aktibidade motekin, da jendea publikatzen ditu liburuak, Nekor Barberenakoren publikatu liburua, baina beste fikzio, literatur fikzio, eta hori esain beste Durangora pasauta gero ja bai, gehiago, baina baiera hortan ez, eta jendea badago, euskaraz dakizan eta ondo idazten dagoen jendea badago, eta ez da ateratzen orduan ez dakiz egongo da, baina zeo bai egongo dela. Aipatu dituzue, Laiotz, Elgoibarko izarran idazleiaketak, Barren, altu markatu, eta igual ara begira, Bale, markatu, tatzalde hon. Aipatu dituzte, Laiotz, Elgoibarko izarraren idazleiaketak, Barren, Astekaria, nik neuk uste dut herritxak izan duela aspalditxik idazteko saletasuna bultzatzeko tradizioa. Baina, hor, 1988 urtean Urruzuno literaturtaldia sortu zen, izan zala urte batzutan, Elgoibarko gazte literaturzaleen topagunea edo, eta Jasone zu izan zinean horren bultzatzaile nagusia. Zalek zu izan zinean, orduan, nola izan zen hori, nola gogoratzen duzu? Ni Elgoibarko izarra izan zen, horren bultzatzaileak. Ni ez, gertatzen dena da, justo garai hartan, 98 ez dak izan urte zen, nik hor kaleratu naban tentazioak, ni Elgoibarko izarrako bazkide nintzen, eta bueno, hor, bizkan nik ez da nire zera bat izan. Oso memoria txerra dakan nik. Nezak horretzen oso ondo zergatik Elgoibarko izarrana, baina zu izan zinen, lehenengo hasi zinela... Ni izan nintzen bizkat, hasi izan harremanetan jartzen beste idazle batzukin. Eta hor egisa da, hor, bazeundeten asko, Elgoibarko izarra idazleiaketak, bueno, orduan nola ditzen zian? Etxepelelengo, hori da, Etxepelelengo, eta gaur Elgoibarko izarra idazleiaketak irabazatzen dituztenak, eta, bueno, gutxi gora bera egisa ezagutzen ginala, bagenek izan zentzu zian, ze gaztea izian pixkat hortxe, idazteko saltza hortan. Eta hola zi ginen, bastakit zen baginan, 10 bat edola? Bat pixka gitxia? Sei, gero kopura igotzen juntzan. Bai, eta egisaga, 6 horietatik, Unai, Uxue, ni, Jon Euwik, bai pare bat liburua dauzka, gazte literaturan, eta gero Jon Garate, Mikel Artola, Inigo Otaño, horiek ez dutelako jarraitu idazten, baina ez dela talentua zauan, bada nik uste dut ez daude idazle gehiago, por lo que sea, beraiek beste bide bat jarraitu dutelako. Baina bazan talde bat, bueno, bazauan hor gogua idazteko eta gauzak itxeko, eta, bueno, fiskalen esan duzunez literaturan inguruan berbaitzeko pixkat raro xamarra ginen igual, ezta? Nik aurreko nahez buelta ekarri lehengo galderako disiplina eta hori komentatu duguna, eta ia idazle zuko intxesan duzu, horiek ez dira jarraitu eta beste bide batzuk heldu dituzte, eta niretzako hori da gauzetako bat. Nik idazlen ere bai askotan pragmatizatzen dut eta jartzen dut lanbideakin, ze bestela dauka kutsu hori, bai, nire nahiz musikaria nuelako jarraitu jotzen, eta segurazki beste batzu baina talento eduko, hori ere bai, baina ez nahan jarraitu jotzen beste horregati, baina nik orban ez nuk aldarrikatuko esango nago, gari baten pianoa jotzen aban, eta listo, ez da, niretzako bai egiten du lanak berak egite zaitxu ere, bai, ez argitaratzean zentzu hori, baina bai, argitaratzea ere bai, publiko bilakatzea bada, eta publiko bilakatzea bada niretzako literaturan parte bat, beste zerbait da.
itxendasun hori zure buruantzako, ez gitxio edo gehiago, baina orduan hortikan nixen ni sentitzen dut moztu dizutelako gidoia, baina... Ondo. Eta zuk Uxue nola gogoratzen dezu, bueltatuta Urruzuno literatur taldera? Jo, nik 14 urten Euskal eta 18 da, orduan imaginatu, aurrengo gaztiena zuzinan, 18ekin, eta orduan niretzako ja, zuek sinaten ja helduak. Eta orduan niretzat ja ez bakarrik literatura hitz egitea, juntatzea naturalki tokatu ezaizun kuadrilla, tokatu ezaizun kuadrilla hortatik kanpoko beste batzukin, eta gainera gustatzen zaizun gai baten inguruan, niretzako apasionantea zen. Eta gainera, pentsatu zeidatzeko nuen, orduan, eta orduan, larun batetan juntatu, eta hau idatzi dut, eta entzun itesi zuten. Eta orduan, hori izan, ez dakit, motivazioa handia, eta gero gainera izan da, harreman hori, ez, gertuago da urrunago, baina baren esan detena, Jasonek, batean da, bere liburua bialtzea, ez, eskuizkribu hori, argitaratu aurretik, edo akordatzen ez, nik lehenengo liburua argitaratu berrita nola santutxu ningen duen zita bat unaiek eta biok eta onginan hortaz hitz egiten. Eta orain berak publikatu aurretik, horre ongera baita ere, eta, harreman horrek segidu, eta netzako oso aberasgarria da, eta gainera ematen du, ez dakit, ez? Babes moduko bat, gertu eukitzea jendia, Nahi eroten literaturaz bakarri berbaitzen. Nire gogoratzen zerta hitz egiten, baina bai oso motibatuta juten. Horretaz behi gogoratzea. Bai, beste gai batzuk ere urtetzen zian, azken batean gazteko harria baginan, eta bakoitzak bere kezkaketaren nesaziko kontatzen zertaz txinen gero, baina... Ez, gero zen. Bale, eta Elgoibartik Euskal Literaturan Errepublikara salto inda, ez? Elgoibartik ja pasa zinaten idazle izatea, hiruen artean helduentzako narratiba, novelak eta ipuin liburuak idatzi dituzue, poesia landu dezue, biografia, kronika, haur eta gazte literatura, album ilustratuak, eta abar. Ez? Hiruon artean literatur genero ugari jorratu dituzue, nolakoa izan da bakoitzan ibilbidea, publikatzen hastetik gaur egun arte? Eba duzue holan? Ni hasiko naiz igual motzen. Ez, nik publikatu nuan eleberri bat, nola bi urte, eta horita gero inditxut batez ere iritzi artikulu bat, lehen astero itxen itxuan berrian, eta uste 6 astean behin edo largian, eta gero iritzi artikuluekin ja nekatu nintzen. Nintxuan beste gauza pila bat, baina hola idatzi. Iritzi artikuluena barkatu nola izan zen? Zuri eskatu zizuten? Eskainen zidaten, bai. Deitzu zidaten, hor gaina ez nintzen ondiokan, oza, zintzen Buelta Euskal Herria ondiokan Bartzelan bizi nintzen, da berrian deitzu zidan Mikel Perburenak aberartuko nuan, eta horban netzako zan... Bai, eta ondiokan baneguan hola, nik uste pulso honian eta goguakin, baina gero astero gauza bat zerbait esatia eta... Ani gogorren. Bai, lartxo. Eta, bai... Eta horita gero lehenko ikasturtean nintxuan hori kolaborazio pilo bat mota hortakoak, eta gero utzen ditxuan danak, eta orain aurtengo ikasturtean batez ere inditxu danak kazetaritzako erreportajeak eta elkarrezketak, eta hori asko gustatzen zait. Eta gero itzulpenak inditxut, orduan nire bueltatu naiz nire ofizialki eta titulua erregeak konpulsatutako tituluak dioen horretara bueltatu naiz. Eta, nire itzulpengintzare guztien itzulpengintza dauken alde hona, eta hori tipa bat Mona Baker itzultzaia, eta esaten du itzultzea dela idaztean plazera, baina idaztean burua ustea gabe, zezuk badaukazu ia, eta hori adibes orain egon liburu bat itzultzen, da zu altzatzera goizian, eta egunero 5 horri itzuli da dituzu, eta hor daude 5 horrixak. Eta problema daude, baina hor daukazu, eta bestia da zure buruakin borrokatu, daukala beste xarma bat, baina nik uste dut hola uztartzeko faseak izan daitezkela. Eta hori nik pixka bat itxita jotzen dut orain itzulpenena, oraingoz, eta baina ez idazten hasi berriro. Osa, badaukat ideia bat buruan eta horrekin nahet hasi. Eta hori izan da nire trajektoria. Bai. Nire kasuan iaz nintzen idazten etxian, eta umetan batez ere bertso paperak idazten ditun. Hola, nik ere askotan esatet esker.
bertso formatuan idazten ditut, gauzak. Eta azkenean batean nik bertsolaritza bizi nuen hitzetik hortzeratik, telebistaz. Ze bestela, pentsatzen dut, herriko urtean saio batera jungo nintzala. Nola beste nintzen, gero gaztetan bai, baina umetan, idazten ditun bertsoak, testu lehiaketan ipui lagurrak eta zen nintzen idazten. Bergarako Maitasun Gutunen lehiaketan pare bat aldiz saritu zizkiaten bi gutun, ordan golako testu laburrak eta izan zen, nik uste pixka bat gertatzen dela herri txiki baten bizi gara. Ordan pixka bat buru ateratzen duenean norbaitek eta kasu hontan bereizgarriren badin baukazu eta kasu hortan gaztea eta neska, orduan bapatean bazter guztietak iruditzen zidaten. Gazte egitan, oraindikan nik ere jakin gabe nun sartzen nintzen eta irratian astero ipuin bat irakurtzen nun, zutabeak idazten ninduen, mila saltxatan. Eta orduan nire izan zen, inta konturatzea bidean zer ez nunin nahi, eta zer egin nahi nun, pixka bat, lehenengo baietz esan, eta gero, eta orduan, aspaldi utzi nion iritzi artikuluak idazteari, asko kostatzen hitzaidalako eta konturatzen nintzalako momentu batzutan entregatu behar nula iritzi artikulua eta ez neukala iritzirik. Eta orduan egiten dituen iritziak sortu artikulurako, eta oso bortxatua iruditzen zitzaidan, ez? Batez ere bertxotan hasi nintzanean, astero plazaz plaza iritzi pila bat ematen dituzulako. Eta orduan sentitzen nun, joia esan behar den guztia, eta nire burua errepikatzen sentitzen nun. Eta gero, era berian karrera bukatu nun, hor argian, egin dituen berriako kolaborazio batzuk, eta argian hasi nintzen elkarrizketak egiten, hor asko gozatu nun. Eta igual inflexio puntua izan zen, aurdun gelditu nintzen momentua, eta momentu hortan, eta batez ere ja ama izan nintzen momentu hortan oso denbora gutxi neukan niretzat. Eta orduan oso garbi sentitu nun, nik benetan zein nahi nun. Eta kontuatu nintzen, benetan plazerra ematen ziana zala idaztea eta bertxotan itea. Eta nik itzulpen gintza sartzen dut idaztearen barruan, itzultzen pila bat gozatzen dut. Eta adibidez momentu honetan poemak itzultzen ari naiz, eta da, hori ez, gainera niretzat presioa da teknikoagoa, baina karo, ja ez dira zu hor plazaratzen ari dan, gauza horiek esaten ari dana. Beste batek esan duna, ekarri behar dezu, eta orduan... iriste zera beste toki batzutara zu zeu etzinan editxiko, ze klaro, etzera... Eta responsabilidade mota bat ere ja gainetik kenduta daukazu. Eta orduan ja da niretzat hizkuntzaren disfrute hori, ez? Eta niretzako hori klabea da. Idazteten nik hizkuntzakin horregatik hasi nintzen bertxotan ere, kantatzeat eta hizkuntzak gustatzen zaizkidalako, eta euskera asko gustatzen dalako eta disfrutatu egiten detelako jolas horiekin, ez? Eta gero ja, generotan, lehenengoa ipuin liburu bat izan zen, bigarren novela bat izan zen, hirugarren ipuin liburu bat izan zen, eta orain eleberri bat idazten ari naiz. Eta orduan, pixka kontatu nahi deten horrek eskatzen dian formatuaren arabera. Eta aurre eta gazte literaturako lanak ez ditxura aipatu ere itxen? Aurre eta gazte literaturako lan asko izan dira enkarguzko lanak. Adibidez atzo aurkeztu genituen Amets eta Lurren liburuak Euskal Herriaren historia umei kontatzeko, eta hori izan zen enkargu moduan iritsi zitzaidan zerbait oso gustora indetena, fikziozko ipuiak idatzi ditut umeentzat Euskal Herriko historiako garai diferentetan kokatuta. Paliazoentzat, Pirrita Porrotxentzat ere lan desente iten dut. Eta gero bai egon dia hor tartean, bururatu zaizkidan ipuin txikiak edo idatzi ditudanak, eta gero publikatu dianak, eta beti bizi izan ditut olako jolas edo parentesi moduan, ez? Igual beti dakat eskuartean zerbait potoloagoa edo, eta batean ideia bat etortzen zaitu umeei kontatzeko, eta azkenean umeentzat idatzi ditutan gauzak oso laburrak izan diaz, nire bai, asunek adibidez gazteentzat idatzi ditun liburuak luzeagoak dira. Nik album ilustratu batek igual dauzka folio eta erdi. Orduan hori gehiago da ideia, momentu batean dut, idatzi egingo dut, ez? Eta idatzi, ilustratzaile batekin harremanetan jarri, asko gustatzen zait ilustrazioen mundua baita ere, eta orduan eta hola izan da, eta horre ere, genero bakoitzean saiatuz zure honena ematen. Nire ustez aurre edo gaztentzako literatura ez dago, literatura da. Bakarrikan buruan daukazula segmentu konkretu bat edo adin konkretu bat, eta hor asko lagundu dit niri umeak inguruan izateak, eta pixka bat beraien munduan sartzen zeranean, ideia horiek etortzen zaizkizu eta modu hortan eman ditut. Baina pixka naturalki, eskenik idatziten dut normalean, orduan etortzen zaidanean zerbait, eta buruan baldin badukat, eta segitzen baldin badu buruan,
aste bat eta beste bat eta beste bat, eta bueno, idatzingo, Eta gero batzuk argitaratu dira iaia berehala eta beste batzuk, adibidez, Besarkada albuna, nik bertso kopla horiek idatzen dituen orain dela 5 urte eta orain argitaratu da. Suertatu dalako ilustratzaile batekin harreman gustatu zitzaizkidan kopla horiek, ilustrazioak bidali dizkit, bueno, zabiltzanean eta konstantzia bat dagonean sortzen dira dalako gurutzaketak eta aukerak. Zuria luzia da, baina ez, laburtu ingo, iztera bat nomen kurrikuluna kontatzen gaudela. Azkenian ikusten ez dut, batez ere usuek izan da banakin, ez? Identifikatzen naiz, niri ere bai pasatu zitzaidan zuk ez duzun hori, ez da? Tentazioak kaleratu naha, lehenengo, bai idazleak eta batzutan parte hartu, batzuk irabazi, beste batzuk ez, pixkaria zen zera saltza hortan sartzen. Eta alako baten aukera eukinaban tentazioak kaleratzeko. Aldez aurretikan, eripin bat publikatu zen Euskaldunon egunkarian, Xabier Mendigurenek irakurri zaban, gustatu zitzaion, eta nirekin harremanetan jarri zen, da, pixkator 2 urte pasau zian, nik nire ipuinak idatzi, berari bidaltzen izkion, da bere iritzia ematen zian. Eta 2 urte horien ostian tentazioak. Eta tentazioak izan zen, pixkat zuk esan duzun berdin, emakumea eta gaztea, eta horren olako bun bat, eta horren ondoren gauza asko etorri zian. Enkargu asko iritzi artikuluak, hemen gehiegi. Eta ni orduan gaztian itzan, eta zin itzan danari bai esaten ez da. Eta bigarren liburua idazteko orduan kriston blokeua bezala sentitxuna. Baina, korapiloak idatzi naban, gero eta azkenean pixka da idazten duzu. Eta kontatu nahi duzun horri ematen diozu ahots bat edo estilo bat, edo die ipuinak korapilatu daudenak, edo da novela bat, edo da umientzat ipuin bat, edo gazte literaturan kasuan, nire kasuan enkarguz hasi nintzen. Nik ez naukan inondik inora asmori gazteentzat idazteko, ez naban nire burua gai ikusten, ez dakit zer kontatu, nola kontatu, baina, enkargo bat jaso naban, jara sortu naban, eta, nola jarak arrakazta eukizaban, bazkenian ere bizitzako 10 urte pasatu ditut gazteentzat, nire bentzat idazten, eta egizezan oso gustora eta oso eskerroreko. Baina, idaztea danean azken batean zure lanbidea, eta gainera gustura itzen duzunean, etengabe zaude horre, saltxa hortan, eta, nik uste modu natural baten aukeratzen duzula formato bat edo beste bat, Egisa maizateak markatzen zaitxula baita ere nik gutxi, baina badauzkat aurrentzat eripuin batzuk, eta hori amatasunak eman dit. Bestela, batzutan umeek ere matizkizutelako ideiak, ez? Umeek daukate Aiei begira nintzalako inoiz jarri, umeak euki arte nire umeak itzizizkitan baten inporta. Zan egiten ditun ikusten, naiz igual berezik umezalia izan, orduan nengo aiei begira, baina bizitzak jartzea toki batera edo bestera begira, eta hori literatura bihurtzen da. Hori da. Oin aurrera jarraitxo horretik, galdetu behar dizuet ze hor dudan, hain naiz horra begira eta gelditxuta da, eta maigaina jarri diguzuena. Sortzirak uste dira. Sortzira dira. Ordu erdi falta, hori zan. Gure kezketako bat, eta jarri diguten bere erloju bat, eta hemen jartzen du saspirak. Literatura eta feminismora ingo dugu salto. Gertatzen da, gaztetxuen lehiaketetan, saridun gehienak neskak izaten diala, baina argitaratzen duten euskal idazleen artean emakumezkoek jarraitzen dute gutxiengoa izaten. 50%tik oso urrun oraindik. Eta horren adibide bezala, egoin dela gutxiko datu pare bat, Euskaltzaindiak antolatzen duen Azkue literatur lehiaketako aurtengo deialdian, 10 eta 17 urte bitarteko gaztetxoei zuzendutako lehiaketa da, 13 irabazletik 12 neskak izan dira, eta garai hortan argitaletxeen aurtengo udaberriko nobedaden katalogoak atera zian, eta hoien artean, helduentzako literaturan, narratiba, poesia eta saiakera, 35 gizonezko, eta 3 emakumezko, besterik ez, eta haur literaturan aldiz 6 emakumezko eta 4 gizonezko. Konplexua da, baina zergaitik gertatzen da hori. Kuriosoa da gero nola, esaten da, emakume idazleak modan daudela, eta emakume izateagatik bakarrik argitaratzen dituztela liburuak, eta emakumeko jartzen gehiago daukatela, eta zergatik hori, dakitzua da gizu. Baina beti mandan zerbait da, ez da? Zergatik asimetria hori. Musika eskoletan ere gertatzen da ez.
bizi garen gizartea da. Jarren daiteke, sartu gaitezke gehiago, baina esparru publikoara ateratzea zailagoa da, ostia gehiago jasotzen dituzu, tipa izateagatik, eta erreferentzia gehiago gitxiago dauzkazu, eta abar. Zanet, ni feminista nahi orduan nik itxeetan irakurketa da gizarte patriarkal baten bizi garela eta ondorioz, zenbat eta berdin baldin bazer, esanet, hor klase zerak ere bai badaude, eta beste identitate hartaz gehiago osatzen dute, eta orduan zenbat eta idaz niretzako publikatzeko eta esparru publikoan egoteko normalean privilegio batzuk eduki behar itxuzu. Idazle gehienak ziurazki unibertsitatean ikasitako jendia dira, edo, eukidebenak astixe euki biozu. Baldin bazaude dependezen lan itxen, da gero baldin baukazuztek izen jenden ardura hartu biharra, eta ez baldin baukazu hori sustengatzeko inguru bat horrek ere egiten du. Orduan, hori da tesi bat. Bakit galdera komplexua dela, eta igual aztertu beharko litzateke euskal literatur sistema eta literatur sistema barruan badaude egileak eta egile emakumezko. Nik uste dut orokorra dela, nik uste dut behiratzen baldin badazu bestoki batzuetara ere bai gutxo gora bera prozesua antzekoa izan dela, eta begiratzen baldin bada ere bai euskal musikan edo euskal bertsolaritzan edo gauza pilo batan oso antzekoak diala kontuak. Literatur sistema, dana dalako literatur sistema hori aztertu eta hor badaude egileak, eta hor emakumezkoek edukiko dituzte arazo batzuk aurrera itxeko, berezkoak emakume izatiagaitxik, gero badaude argitaletxeak eta hor eragina izango du editoreak emakumezko edo gizonezko izan, gero badaude, azkenean faktore asko daude, eta zaila da hori aztertzen, eta... Bai, esan etena da, daude hor, esan desun adibes editoreena eta hori, eta klaepioa daude, eta gero da norberare bai hor jartzea, eta ze gauza galdetzen dizkizuten elkarrezketetan, eta beste, orduan, esan nahi detena da, niretzako esplikazioa oso erretza dela. Bakarrekan, karo, gero daude klabe pilo bat, baina klabe hori guztiak badia niretzako gizarten antolamendu baten ondorio bat. Autobus eta adibes horien fijatzen ez, Donostiko autobus pilo bat asko tokatzen zait, pesako gidariak eta Donostiko autobusetako gidari sarri tokatzen zait emakume bat izatea gidaria. Hori nik uste dela laguntza bat eman zalako eta inzialako kuota batzuk sortu errazteko bidia emakumei gidari izatera iristera, eta hori indizan ez palitz, etzian iritsiko, orduan beste alor askoz ez erromantikoetan ere bai agertzen dialako gauza. Bakarrekan literaturak badaukan kontua da, gero pertsonaia publiko bilakatze zeran ez, tokatze jatzula entzutia eta bai, eta gero lehen urtean jaso egon zen Sautrelan 2015ko oindala bi, ez da izan 2015koan zera baten, balantzea egiten, eta asustauta zeuden, zenbat asustauta zeuden 4 liburu aterazialako, eta 4 liburu kritika honek unkezituztelako. Eta horrengo udaberrian, ez dakiz zenbat dira. Gai honek ez nauka padere pozik, egartunan bezala, baina uste diala gauza batzuk oso luze jotzen dutenak aldatzeko. Osa, gizarte aldatzeakin bat aldatuko da literatur sistema. Pixka bat hor sakonduz edo, zenbakiek azaltzen duten asimetria horren kontrara, bat-batian, batez ere 2005 urtetik aurrera, ematen zuen euskal literaturan dana zala emakumezko, dana zala gazte, dana zala eder, eta hitz egin zen emakumezko literaturari buruz asko, Erasmus literaturari buruz, Orgasmus literaturari buruz ere, hor salto bat eman da, eta emakumezko idazleei behin da berriz galdetu zitzaizuen horren inguruan, Eta adibidez, Jasone, nola bizi izan dezuzuk hainbeste literatura femininoan inguruan galdetze hori, ez dezun askatuta maitxu? Bai, a ber, eske gauza asko daude hemen esateko, baina laburtzeko. Nik, ez maz, bialdu duzunean gidoia, eta ikusiotenean galdera hori, gauza batetaz konturatu nahiz, eta da, nik 98an argitaratu nuen Tentazioak, 2016an gaude, pasau dira ja 18 urte. Eta guztu pasau bitxutela 18 urte, pixkat etiketa hori gainetik endu nahian bestela, ezta? Emakume idazle, edo emakumeentzat idazten dagoen emakumezko idazle bat, edo pertsone femenino jakin batzuk sortzen dituen emakume idazle bat, edo, eta, ja,
irutza jata ego behar momentua zen dugula, eta zer. Emakumean ez, eta zer. Vale, nire pertsonaiak asko dia emakumezkoa, eta zer. Literatura femeninoa bali madare, eta zer. Osea, bale, ja. Oindala gitxe, Alain Agirrerin diot elkarrizketa bat, eta naita ez naban sartu galderarik emakumea eta literatura eta horren ingurua. Baina hori ere izan zen jarrera kontziente bat. Ez da gizela esan. Osea, esan modu natural baten atera ez galdetzia ezer horri buruz. Baizik eta hor atzian ere bazaguan helburu bat. Bai, normalizazio horren barruan, bale, ja, ez? Ze badirudi guk etengabe gaude etiketekin. Eta etiketa horiek gainera erabiltzen dira, bigarren mailako zerbait bagina bezala. Eta ezkutatzen da, gizonek idaztako literaturan gizona dela protagonista, saizar bitera ez dio eta galdetzen. Hori ezik esan da bezala, ez da? Osea, badirudi literatura neutroa dela gizonezkoek egiten duten literatura. Guk itzen dugun literatura da emakumezkoen literatura, edo feminista, edo femeninoa, edo... Ni feministak eneztaka problemarik zen, niretzako autu politiko bat da, eta ni hor kokatzen naiz, eta nik hortik indut borroka, eta niri asko lagundu dit horrek ere bai, talde tikitxeak eta beste orduan, baina zure burua, zure burua justifikatu behar izatea, pilo bat aldiz, baina eske danakin ere bai, eske edo zer gauza, nik ez dut uste inori hemen dagoan tipa inungo hori arrotzen goza honi justifikatu behar izan da bala, berdin jata zer, kotxe bat erosi duala gorrixa edo dana galakoa. Orduan, pues ez da erretza, nahi xozen nuke beste modu baten izango alizta, pertsona bezala tratatzeko bazen uste, eta liburu bat idatzen pertsona bezala eta ez. Baina bai sentitzen zera epaituagoa emakumizateagatik. Eta hori realidade bada. Emakumizateagatik bakarrik epaituagoa zera. Eta gainera ja, arlo publikoara pixka pasatzen bazera eta hotxa balin badakazu, ero medioetan agertzen balin bazera, bare eta epaituagoa, ez da. Eta beti da hor, nik uste zentzi hortan ere oso kontzientzia bat euki behar duzula, militantzia bat euki behar duzula, ontan jarduteko, ez da. Zelen esan dugu, dirurik ere ez duzu ezera berazten, orduan, zertarako, ez? Zeinentzar nahu idazten, zer nahu idazten, ze emango dit niri honek, ez? Bada hor zure barruan zerbait komunikatzeko, espresatzeko, zure testuen bitarte, zure, eta gero aldarrikatzeko emakumeak ere, nahi balin badegu, alde gula arlo publikoan egon, ez da? Eta daukagula, beste edoz nidokan eskubide berdina, gure ahotsa entzuteko, ez? Baina zaila da ze epaitua zaude hor, ez? Ni indala gitxi egon naiz normalean literatura, hori igual gero ipatuko dugu, euskal literatur taldeena eta ez da, baina, ez modutan, iritsi nintzen momentuan, dinamizatzailea, hasi izan galderak itzen, eta lehenengo galdera izan zen, bai, euskal literaturan, emakumezkoek idazten duzuen literaturan, pertsonai maskulinoa tratatzen dituzue pelele batzuk izango baina bezala. Hola, hasi izan, ba. Bona, eso, amarre arte konta, barnaz hartu, eta nire hasi nintzen, pixkat nire iritzia ematen, defendatzen beste argumento batzukin, eta berak, momentu hortan, esentziala izan zen. Ona, zuzatoz epaitua izatera. Lehenengo aldiz pasatzen jatala hori, epatzik talde baten, Jode! Bai, eta ni seguru nau, egoera hori, hitz horiek, esaldi hori, sekula ezizkiola esango idazle, gizonezko idazle bati. Horan, olako gauzak ondiokan ere pasatzen dira. Eta orduan geratzen zera... Etengabe pasatzen dira. Egunero pasatzen dira. Gero gerala paranoika batzuk, eta histerika batzuk, eta egun guztia gaudela ez dakize, eta eske bizi ditugun gauza dira. Nik kontatu nahi pixkate humoretik, ez, anekdotak. Pixkata ilustratzen dutenak edo, oindala urte bete edo, Itzia Rokariz artistak galdetu zian, ¿cómo se llega al verso desde el cuerpo de mujer? Zian, ez? Eta ulertu nion oso ondo. Ze jendeak ikusten nagoenean ibertxotan, ikustu emakume bat. Eta bigarren, hirugarren edo laugarren botean ikustu bertsolari bat. Gizon batek bertso bat kantatzen duenean, bertsoa hor dago. Baina emakume bezala bertsora iritsi inbertzea. Eta hau dago lotuta, Maialen Lujanbiok esaten zuen. Emakume bertsolari batek demostratu behar du 3 aldiz on dala. Lehenengo, esango dute, emakume izateko bastante egiten du. Gero esango dute, emakumeen artean onentsuena da. Eta gero esango dute, ostra, bertsolari ona da. Baidazle bezala berdin eta beste alor publiko guztietan berdin. Eta honekin topo egiten duzu,
toki guztietan eta etengabe, eta kontua da, haserrerako eskubidea ere ukatu ite zaigula. Eta haserratzen baldin bazera, histeriko bazera, edo orduan, iaia zaude eskuak lotuta, ze gainera inbardezu zure burua justifikatu. Gizonezko idazlek edo gizonezko bertsolariek ez daukate generoa, egiteuten jardunaren eta generoaren arteko diskurso garaturik, esketzai eskatzen. Ez daukate zertan euki, baina eske emakumezko idazle edo bertsolari edo ekisek euki behar du ja, diskurso bat garatuta, horren inguruan, eta diskursoak salbatze zaitu, baina eske aldi berean ardura guztia zure gainean jarrita dago. Eta da, jendartetik iristen zaigun mezua da, problema zuena da. Soluzionatu zazue, zuek. Niretzako zentzu hortan kolektibo horregatik izan da hain importantea, eta jutia krestakin, eta autoridadea niri da. Eta bai. Osea, baina, karo, ere bai hori indezakezu, nik uste dut hor bai dagoela, niri tokatu izan balitzait borrokatzea borrokatu zuten, orgasmusan mobide horrekin guztiakin. Ni ez, horretako da. Bai, izan gauzak nik uste asko aldatu diala. Dana bala, asko aldatu da. Indar relazio aldatu da, bai. Zue dakazuen bentaja, komilatian nire garaiakin, eta berriro maten hasi zarra nahi zen, baina, bueno, ni kaleratu naban garaian tentazio ni bakarri nagoen. Hoixe ba, horregatik diot, bai. Bueno, Arantxa, Aurre eta Bizkaia, eta bazeuden baina beste, eta Karmele, eta pixka berandu etorri ziren. Orduan, ni oso bakarri sentitxu nintzen gara hartan. Horrek ze bentaja euki zaban, gauza exotikoa nintzen. Orduan, gauza exotiko banitzen, pues agartzen nintzen leku askotan. Bai, baina askotan esaten da, eta guk bertxotan esaten dugu, deitzerako momentuan bada bentaja, baina epaitzerakoan ez. Alderantziz. Anekdota zeralako gehiago dituko izute, edo toki gehiagotan zaude, baina epaituko zaituzte askoz gehiago, eta zuen mesera askoz gehiago demostratzen nor zaudela ez emakumea zarelako bakarrik, baizik eta badaukazula. Ez, netzako prozesua historikoa eta gertatzen da gauza pilo batetan, eta orduan gu, ni ere bai eukidet aukera gauza batzuk esan ditxuan moduan esateko, lehenao, bazegoalako genealogia bat naiz eta trakitxat naiz etengabe nahi duten, baina bai, eta taldean ez bakarrekan besti idazle batzuk egotea, baizik eta zoko ukitzea babes bat, eta niretzako nire teknika baizan da, karo, gero faktura dauka, eta hori ere bai lan den behar da, baina krestakin jute niretzako niri ondo juntzait. Ondo doakit, bai. Ondo. Bueno, gai honekin amaitzeko, asko egongo litzateko honi buruz, baina literatura femeninoaz asko hitz egin da, edo desiente hitz egin da, ez, gurean, baina literatura feministaz ez hainbeste. Behar bada, askok ez dakigulako ere zedan, ez? Norbaitxek, Danelek berak esalduko luke labur zedan literatura feminista. Daia zure literatura labur bitzetan. Nik orain erabiliko beti erabiltzen dana eta bat natorrena da, zu identifikatzen baldin bazera feminista bezala, nik uste dut, zure liburuena, eske liburuak interpretazio, liburuak irakurriak dira nenean existitzen dira. Orduan ezin dezu esan gauza bat, irutze zait. Gauza bat, gauza bat izan diteke arraki reakzionarioa, baina eske gero igual segulako buelta ematen diozu eta tergibersatu dezake zure aldera biltzeko. Eta kontestuan arabera. Bai, eta gai bakoitzean gauza batzuk dira oso apurtzaileak eta gero igual urrengoan ez, eta gauza bat momentu batean feminista bezala irakurri daitekeen zerbait, gero igual beste batera irakurri daiteke. Bai, eta gero adibidez dago Hulbeck bezalako autore bat, jendea gehiago da, baina Hulbeck bezalako autore bat ematen duela, zera, kriston fatxa, kriston zea, eta gero irakurtzen du jende, irakurri daitekela toki askotatik. Orduan, nik neuk, bai, nik uste dut izan daitekela genero ez dakat definiziorik liburu feminista bat buruztekit. Nik ere ez. Gehiago daukatana da, norbere intentzio ez. Zu idazten ari zean momentuan eta ni idazten ari nahi zenean ez dut pentsatzen liburu feminista bat egin dut. Beste gauza bada, nire eraikuntzan, esan nahi dut, nire begirada eraiki baldin badet eta hortik, beste batentzat igual izango da erabat feminista eta beste batek irakurriko dut esango du, hau ez da bat ere feminista. Bai, saiatzen naizena da adibidez, ume eta gazteentzat idazten detenean oso kontziente izaten emakumezko personajei eta gizonezko personajei zer rol jartzen dizkiedan. Eta gauza oinarrizko horietan ez, edo ilustratzaileai esaten joseatik pintatu dituzu ez dakit ez, neska guztiak hola eta mutil guztiak hola, edo ekintzak zeini jartzen dizkiozun, Lur eta Ametxen historiaren asunto honekin, izugarrizko burruka argitaletxeakin,
Osea, gauza minimoan, ez, batez ere ilustrazioetan, ze, karo, ilustrazioak aldatzea, esaldi bat aldatzea ez da kostatzen. Ilustrazioak aldatzea behin da berriz bai. Eta orduan nahi bezartu genuen entziklopedia, Lurreta Ametxen Euskal Herriaren historiaren entziklopedia, eta agertzen zian, eta benetan, emakume guztiak agertzen zian titia ematen. Eta momentu batean esaten, zehose gehiengo genuen historian, ez? Titia emateaz gain, esan nahi dut. Eta momentu batean adibidez ez giza evoluzioaren, batximinutik ez gizakirako hori, eta zeratik ez da izango emakumea, ez? Agertzen dana, da beti gizon bat, edo margotzen ari dana leize hori, edo ez beste gauza batzu, baina etengabe burrukatu beharreko zerbait da. Eta orduan hor bai, intentzio bat, alerta, personalki alerta egoteko intentzio bat, eta gauzak nundik datozen, eta hori, normala dana, normalean izaten da maskulino hegemonikoa. Eta orduan konturatzea, eta behintzat saiatzea esaten aurrekoari ez, zuretzat normala izango da, baina niretzat ez da normala rol hauek egotea. Edo ilustrazio baten jarri gintuzten, ezan Durangoko azoka, eta Durangoko azokako estan batean zeuden Gabriel Aresti, eta nahi zuten gaur egungo idazle bat. Eta ez ekiten zein jarri, zailete zitzaien aukerak eta horitea, eta zentan, ez Zibilizanez proiektua, importa zaizu zu jartzen baldin bazaitu, eta zenen, jarri. Pasazieten ilustrazioa eta agertzen zen. Gabriel Aresti, danok ezagutzen dugun argazkia, anteojoak eta harri eta herri eskuan, eta onduan. Agertzen zen nire antzeko panpin bat, Gabriel Aresti hola begira, 90 petxuakin, titia ematen nahi ez da behitu, esan nahi dut. Hola begira, eta ardan iztenea, hau irakurtze dutenean gaztetxoek ikusten dute idazle bat, eta beha seduzitzen ari da neska bat, ez dute, esaten bastakit jarri ez liburu bat eskuan, gaina argitaletxeak hitz egin eta esaten zidaten. Ez, bilera egin dugu argitaletxeko nesken artean, eta erabaki, eta danok ados gaude zuri bezain politaziala. Eta orduan, nundik hasiko gera, ez? Nundik hasiko gera. Eta hau aldiro. Eta egia esan, idazle bezala jeria bada, bertsolari bezala, ikaragarri, askoz ere gehiago. Eta orduan pixka da lantzea, humorea. Ez dakit humorea eta gero konplizia. Niretzako oso importantea da, ez? Askotan behar dezu besarka bat, edo behar dezu esateko sabitu hau pasa zait, eta bentsatin dezagun parre honen inguruan, ez bestela ez dakit nun sartu, ez? Indarra hartzeko, jarraitzeko. Ondo, nik uste temporadaz zer da? Eta hogei dira. Bai, orduan, zabalduko dugu galdera tarte bat, zuetako inork galdetzeko zehose badu, altxatu eta bota. Gero bestela txiki egunen etorreko dira galdera guztia. Bueno, ez badu galderarik, bi aukera daude, nik badazkat hemen beste batzuk, euskal literaturan gaur egungo egoera eta etorkizuneko erronkei buruzkoak, baina beste aukera bat da zuei hitza eman eta elkarri zehose galdetzia nahi badezu. Nik uste behaiek galdetzia, nintzakela politena, ez? Bai, Ez gara urtero elkartuko hemen. Norbaitxek galdetu nahi du? Bueno, Ez ben 2016 batuko daia. nik gani dauka liburu bat esku artean ontxe, Uxue Alberdi izan dugu ezinbesteko laguntzaile. Ez dakik gogoratzen zera. Zer liburu? Nik irakureko izut. Bai, bakiz. Ez da batez ere modako gaia. Bakiz zer da jari zean. Ez ditu iritsi horriak betetzen egunkarietan. Ez da irratietako tertulia saioak ere. Tabernako eztabaidetan ez da inor honetaz arituko, eta hala ere, ez da izango gizonik ez emakumerik bizitzaren aldi batez bederen, auzi honetaz kezkatu eta sakon pentsatu ez duenik. Hil eta gero zer. Eta zer barruan bakarrean sentiordu aldezu? Hori da galdera. Uste dela, jainkoari buruzko eskatu ziguten. Ez que lanetik indegu. Bai. Zerrako liburu mardula. Portadera gutzuko duzu, Azala? Azala? Jainkorik bai ala. Ni aritu nintzen transkribatzen. Garai hartan, elkartu zian Edorta Jimenez eta Jose Arregi Arantzazun, eta galdetu ziaten ea
grabatuko nituen eta transkribatuko nituen elkarrizketa horiek, eta egia esan oso esperientzi aberasgarria izan zen. Eta gero beste behin ere galdetu zenidan Joseek berak eskatuta hainbat idazleri eta hain guztietakoei eskatu ziguten pixka bat jainkoarekin edo erlijioarekin edo izan gendun harremana edo gure iritzia edo emateko, ez? Eta hil eta gero zer bizitzen nahiko lan. Jarraituko duzu bizitzen? Espero dut baietz. Oh, Ez, niri egia esan, niri pentsatzea asko gustatzen zait, eta gai existentzialak eta ere gustatzen zaizkit, baina ez naiz fededuna, eta ez daukat asmorik oraingoz. baina fedea ukitzea zer da? Fedea zereka. Beste gai bada hori. Bai, beste gai bada. Beste gai bada. Jangoiko egitze badago, baina jangoikoaren atzean zer dago? Ja, mito bada, bai. Karo, ez baldin bat sinisten mito hortan beste mito batzuetan sinisten dezu. Hori da, nahi adibidez, beti esan dut, sanetzako, Biblia, ipuin politua da. Osa, esan nahi den literatur lan bezala, iruditzen zait bere balioa daukala. Eta iruditzen zait gainera, nahi baldin badezu horko baloreak hartu, eta horko balore askorekin gutako askoa doze hongo ginakela. Eta eztabaidatu daitekela horri buruz, eta beste hainbat gauza buruz. Gero beste gauza bada, karo, oso zaila da eztabaidatzea erlijioa zola zabalean, ze seguraski zuk ulertzen dezun erlijioaz eta nik ulertzen dutena, edo elizaz, edo jainkoaz, eta bakoitzaren esperientziak eta zertan eragin digun gure bizi personalean, izango dira bakoitza mundu bat, ez? Nik 85 urte ditut, eta azkenian iritsi nahi dakizetara, azkenian misterioa da. Eta misterioari buruz ezinek hitz egin. Hitz egin bai, baina azaletik. Hori bizi egin behar da. Eta bizitzen dena horrek balio du. Eta badakeni bizitzen jarraituko da beti. Eskerrik asko, Enrique, mendik beste galderari badago? Nik ez dakit zer galdetu, baina bai izan nahi zuet poz ematen duela. Zue bezalako gazte preparatuak, eta idazleak, eta kapazidadeko jendia, eta hoi bersotan ikustea gozada bada, eta... Eskerrik asko. Egia esan, oso pozik. Zuek guztiakin, oso pozik. Eskerrik asko. Norbait geixo animatzen da? Ni daka galdera bat zuretzako, nahi? Ja, zu esate idazle hiru... Bai, baina iagun gara ordu eta hogei, bete ja, inde zaio ketelka galdera bat. Ez, ia ze moduzu zuk orain publikatu ezuen dela hilebete izango zen, liber bat, hau txaietatik, badaukala lotura baita ere Baiarakin eta Elgoibarrekin da hori. Eta, tokatu zitzaidan irakurle talde baten egotea zurekin, esperientzia politxa, eta pixka bat zuk zela ikusten dituzun. Orain zure burua idazle ikusten dezun, prozesua zuretzako ze izan dan, edo zer... Enoan espero, ez? Pixka nik uste, idazle izatean inguruan hitz egin dugu hasieran, ez? Eta... nik liburu bat, novela bat publikatu dut, baina nik aspalditxik idazten nuan. Nik uste dut, publikatu gabeko idazle asko dagoela Euskal Herrixen eta munduan, ez? Eta bai gartzen dut, jendean aldetik aldaketa moduko bat, ez? Liburu bat, novela bat publikatzen dezu momentutik, idazle kontsidatzen zaituzte eta batzun begirada edo aldatu itzen da. Nik novela publikatuz gero, ondela gutxi irten zen, oin hasi naiz irakurle taldietara juten, eta egixe zen, oin egin naiz irakurlien iritziak eta jasotzen. Ja, oso denbora gutxi pasatu da, Bai, nik uste, jendeak ez duela masiboki ere irakurtzen. Jende askok daki novela bat idatzi dezula, baina jende horren kopuru txiki batek irakurri du, eta irakurri dutenetatik ezagutzen ez bazaitxue, ez diazuan aurbiltzen. Gehienak ez dira urbiltzen, gertatu zitzaidan Donostin dagoela, kafe bat hartzen, urbildu zitzaidala ezagutzen ez nuan mutil bat, eta esan zian zu nahi bilena zea, ez da? Bai, eta zu, ez, nik zure novela irakurri dut. Da asko gustatu zitzaiola, eta, holako gauzek, pustu itxe zaitxu, ez? Eta nahiko horrekin. Kuriosoa da, anekdota bat kontatuko dugu. Bisok ezagutzen dugun pertsona batek, nola esan zizun, ondiokan novela argitaratu gabe zauka, baina, ja labetik atatzeko da. Eta nola, esan zizun, pertsona batek,
Ostras, eta helduentzat idatzi biozu, helduen literaturan Euskal Herrian arrakasta eukitzeko eta komunikadetan atatzeko eta emakumezko izan bezala. Orduan, pixka zure esperientzia hilabete honetakoa, zu ezera emakumeak izan da. Naiz emakume. Eta diskriminazioa bai diskriminatu izan zara, ez? Bueno, nik lehiaketa bat irabazi nuen, gainera horren inguruko galdera bat daukan, laurok irabazi dugu igartza bekan sariren bat eta horri esker argitaratu dugu liburu bana. Eta orduan Jasone epaile zegoen, nire esartu zuterian. Ni epaile nengon, maneletan sartu zutenen, eta maneletan ni epaile gonten. baina, jakin gabe, Anonimoa da. Eta hau bat eskerabakiak Hau batezko erabakiak eta erabat anonimoa eta Bai. izugarrizko sorpresa hartuta. bai, Oin ez da anonimoa. nik Eta anonimoak dira, ez dugu bai, gainera, ni behintzat horrekin oso kontu zibili nintzen, Ez gendu ni herri. eta usuekin harremana galdutenakan, baina berriz hasi nintzen idazten, eta orduan behin deitzu nizun, eta Donostin gelditzu ginen kafe bat hartzeko, kontatzeko idazten den bilela, baina ezin nizun kontatu novela bat idazten den bilela, hor pentsau nualako, igual, Eta ni testigu sekulako sorpresa hartu zuen. Orduan, ezin nizun kontatu, kriston gogoanakan kontatzeko, Jasoneri kontatu nion adibidez, eta hor ibili nintzen, erabaki nuanean aurkeztia oso kontu zibili nintzen, jakinda bi Elgoibartar zeudela epaimaian, eta orduan Eibarren kokatu nuan novela berez, pixkat nahitxa, ez? Bai. Zuek ezarri zigartzeko, eta zenuten igarri, orduan zuek hori irakurtzean, zenuten jakin mutil batek edo neska batek idatzitako, orduan, sari baten bitxartez argitaratu dutenez, nik ezin dizuet esan alderik dagoen edo ez, Baina gero publikatzen, komunikadetan agertzeko orduan nola diskriminazio negatibo egigarri dozu mutia zer alako. Ez. Bai, eta gero gainera daude beste idazle batzuk emakumeak dianak ez dietenak inongo kasorek itxen. Eta ez dianak agertzen komunikabideetan, orduan nik uste badauala... Baina, bueno, saritzen dalako baitere gaztasuna, nahiz da zuk idatzi beste, nahiz da zuzurela nahin, gauza batzuk erretzao saltzen dira, eta niretzako zaila da ere bai zure burua kokatzia, zuk ez baldin bazu bat itxen gauzak balioztatzeko modu horrekin, ez da, zaila da hor kritikoa izatea eta inkluso subversiboa izatea iztea, ez? Eta realitatea eta pertzepzioa ez datezela bat. Ja. Osea, esan nahi dut, bai bertxotan eta bai literatura mundu guztiak esango dizu, egon zen, ez, titular bat, dena emakumea euskal literatura Durangon, eta izute da, gaur egun zen neska bertxotan, eta bai batean eta bai bestean 125 artean. Gabiltza, esan nahi dut. Eta kontua da, ja gehiegi gerala. Osea, ja trabaiten du. Esan nahi dut, egunkari batean, 4 egunetan segidan, 4 emakumezko idazle elkarrizketzen baldin dituzte, saturazio bat da. 4 gizonezko elkarrizketzen dituztenean ez da ezer gertatzen. Edo, prentxaurreko batean 4 emakume baldin badaude, ja oso markatua da, ez? Prentxaurreko hori eta dalen esan deguna, maskulinoa da, universala, ez dauka, badirudi, gizonek ez daukatela generorik. Eta ez daukatela zer esanik gai honen inguruan, eta aldiz emakumeena da oso markatua, eta orduan asko ikusten da, eta asko okupatzen du emakume hitzak berak, zenbat aldiz esan dugu emakume hitza gaur. Eta zenbat aldiz bihar, eta zenbat aldiz atzo. Periodikotan, bertxotan askotan esaten dugu, eske, da, alde batetik markatu inbar dezu, ze bestela, universala da, hau da, zure esaten baldin baizute, zu futbolaria zea, zu langilea zea, langabetua zea, zu edo zer, jubilatua zea, zu kirolaria zera, mundu guztian buruan gizonezko bat marrazten da. Orduan, behartuta zaude markatzera, nahi baldin badezu ikusgarritasun bat eman. Baina markatzen dezun momentuan, ja jendeak esatezu, eske, aizea berriz zuen gaietaz hizketan. Orduan, bai, niretzako orain momentuan erronketako bat bada, behingoagatik gure erantzukizuna izatea eta tipuak hastea, beraien espazio okupatzeko daukaten behar horretaz eta espazio okupatzen duten horretaz hausnartzen. Gustatu zitzaidan Danielek emantzun erantzuna Igartzabek irabazizunean galdetu zion kazetari batek, eta beka hori beti emakumeek irabazten dezue, ez dakiz zer, eta Danielen erantzuna izan zen, bai, gizonezkoentzako beka bat sortu beharko da, zer? Pixka bat, jartzaituzte beti papel batean, transgresioak gutxinez. Bai, eta gaina irabazi dezu zure deneian jartzen dualako
F jartzen du, ez? F jartzen du. F, eta ez esnak izan hombre HM edo, bueno, F jartzen du. Ez du, hori, eske medikuekin da euskerakin beraina gartzen da, eta mediko batzuetan ez, baina plaza hori eman diote euskera dakixalako da ni, bueno, euskera dakixalako eta medikoa alako zen, ni euskera dakixalako. Eta ez diatem, plazarik. Orduan, bai, orduan eretzako ja pixka bat fokua, osea, nik uste diskurso asko indala, eta gu jarretu bagula gureakin, baina eurak ere bai hasi behar beraienekin. Segatik hando den hainbeste, eurak, benetan, asko daude. Ez txarrera, baina asko dia, gehiago dia. Eta ateratzen den bakoitzean, datu horiek ateratzen dianean, da dianean helduen literaturan zenbat, 30 eta 3 edo 36 eta 3, ba, ez dakit. Igual nik uste du pixkat ere bai responsabilidadiak manatu behar diala, beste modu baten. Bueno, mila esker. Ez dakiz zer geixo, zen? Bueno, nik azken kaldera batakat, azkar erantzuteko, zuen zaliak geranok posik lagatzeko, zehozerak azu eskuartean, edo etorkizunera begira aizate, buruari bueltaka. Seguro. Danielek esan du, bai, Bai, ni proiektu banukan, Joseba Jakar aurkeztu izan da esunan irabazi, eta orduan orain. Eta orduan orain denboran, orain, uztaila eta abuztua. Hori oporrak ustez, baina oporretako tarte hori. Bai, eleberri bada. Bai, ni horrekin sentitzen naiz. Eleberri ez eleberri alusoak ez da ezer gertatzen da hori dena, honetan ere ez. Baina, zeze geixo uste dut, baina. Eta baina harri gabe. Bai, badakat hori. Ze pena. Bai, humorea beste zagoetan hartuko dut uste dut, bai. Ni lehen esan dut, ni eleberri bat idazten ari naiz goizeko 5 eta goizeko 6 artean gutxi gora bera. Ez da, ingo dut. Ez dakit noiz bukatuko duten, baina ari naiz hortan eta gustora. Ni momentu honetan idazten ezer, buruan bueltako da, baina garbi dakatena gazte literatura izango gara. Horrengo... Eske supoin dela gutxi publikatu, igual denbora gitxo dena mas bere bai. Baurrian izan zen, eta ez doin behar berriz ere gazteekin. Konfort. Bueno, oso ondo, mila esker.